Hementxe bildu gara gaur Soietxeko Mungiko militarren kuartelaren inguruan egingo dugun urteko mobilizazioari mobilizazioa aurkezteko. Jakingo duzuenaz 27 urte dira jada bertora hurbildu eta bertoko landagunean porruak egiten ditugula eta horrekin beti adierazi izan nahi dugu militar gastuak gizarte beharretarako bideratu behar direla eta bataren irudia porro izango litzake eta badakizue gainera lema edo beti izan dela bota kuartelia ere inporrue eta hortatxik gaur hemen Bilboko gobierno militar hontan bildu gara aurkezpena egiteko eta aldu zuen guztiei eskatu datorren larun batean Mungiko foruen plazan elkartuko garela 11etan bertotik Soietxeko kortelera bidea egiteko eta bertoko landagunean porruak egiteko 27. urtez.